Kaixo, hasiko gara ditugun gure ikastola guztietako zerbitzarietan ditugun garatutako 8 biro esperientziak apur bat ezagutzera, bale? Lehenengoa bada, hemen dokumentan honetan daukazue dana txukun eta prest, bale? Bideo bat daukagu, biro single playerra nola erabiltzen den erakusten duena, bale? Hori ere, hasiera batean lehenengo aldian kontsultatu, eta orain ikusiko dugu zeintzuk diren aplikazioak, bale? Ni ez naz aditua gai hauetan, adibidez nik ez daukate inongo esperientziarik altueretako lanetan, baina, kontatuko dizuet zertan datzan esperientzia hau. Bai, zuen ikastetxeetan, altueretan lan arriskuen prebentzioa landu behar baduzue, aplikazio paregabea da, hori lantzeko ikasgelan inor teiatutik erori gabe, bai? Bale, hoize da, bale, azkenean da, hauze da, bai, ikusiko dugu, zein da deskribapena irakurriko dugu. Altueretako lanak, arriskuen prebentzioa, telekomunikazioak. Aplikazio honen helburu nagusia, laneko arriskuen prebentzioa lantzea da, dorretxo bat duen teilatu batean, lurreko eta sateliteko antenak instalatzean. Bai, badirudi, ikasleek ikasi behar dutela nola montatu behar den antena bat, parabolika bat edo antena arrunt bat, dorretxo bat, bale? Hemen dana prestatuta dago, bideo bat dauka gure presentazioak, gure aurkezpenak, bideoari ematen badiot, hemen erakusten zait, zein dan prozesu guztia, bale? Hori da, zuek bizi dezakezuena zuen VR biro esperientziarekin, bale? Eta beste aldetik, badauko gida bat, gida amankomuna, gida kasunetan espezifikoa da altueretako lanei buruz, lanentzako, bale? Badauka sarrera bat, baduzu ere nik prestatutako bideorik, nola erabiltzen den gela, baina, hemen, testu ingurua. Helburua, aplikazioa helburua nagusia laneko arriskuen prebentzioa lantzea da, dorretxo bat duen teilatu batean, lurreko eta satelitiko antenak instalatzean. Lehenik eta behin ikasleen antenak jarriko dituzten dorretxoan muntatu beharko dute, antena guztiak instalatu ondoren etxoraren barrualdera joan beharko dira eta telekomunikazio buruan beharrezko doikuntzak egin beharko dituzte. Bale? Azkenean, oso argi dago aplikazio honen interesa, bai? Zergaitik erabili behar dugu, zergatik da erakargarria erabiltzea VR aplikazioa, kasu oso tipikoa da, bai? Zerbait bizitza realen arriskutsua denean, errealitate virtualaren erabilpena, bai? Ikasleak teilatu batera dorre bat montatu bidali aurretik, zer behar duten, zeintzuk segurtasun neurriak hartu behar dituzten landu behin da berriz, benetako teilatu horretara igo aurretik, ezta? Inor hil gabe. Hori zera helburua, bale? Argi dago. Eta hemen dago azalpen guztia, hemen dago nola erabiltzen den biro, baina hemen behan azpian badago hori menuan topatuko duguna, zeintzuk diren pausuak, bale? Lehenik eta behin, aukeratu jantzi beharko dugu, bai, NB ziurtasun babes personalerako tresnak, materiala, bai, bota, kaskoa, arnesa, eskularruak, mosketoia, gero, zeintzuk tresna erabiliko ditugu, hainbat tresna daude, mosketoiak, herramientak, ingeles giltzari, testonagailoak, tableta, hasta que, vale? Eta, saioaren barruan gaudenean, oso interesgarria da, mosketoia, nola konektatu, bi mosketo dituzu bata segurtasuna, bestea konektatzen duzunerako, bestean logetak, kendu behar duzu bestea, vale? Segurtasun bikoitza lantzen dute, hori ez dakit nik eskala noiz egin dut, horren antzerako zerbait, vale? Altueretan dagoen jendeak erabili behar dituen prozedurak, vale? Gero antenaren montak eta bar, vale? Orduan, hemen nahiko argi dago dana, egin behar duzuen gauza bakarra, badago, zuen biro single playerra ireki, bai? Zuen erabiltzailearekin konektatu, bai? Eta kaina sartu, bai? Jada aurretik azalduta dago, baina berriz azalduko kasu guztietan, sartzen gara single playerraren barruan, create new session bat egin beharko dugu, goaz a trabajos en altura, bai, trabajos en altura, bi daude, zein da gurea, zein da erabili behar duguna, depende segun eta ze single player erabiltzen duzun, danok erabili, momentu honetatik aurrera, danek erabiliko
dugu v3.bat, vale? v3a, vale? Orduan horretarako v3arekin sortutako esperientzia aukeratuko dugu, sortuko dugu, vale? Lehen maneukan bat, sartuko gara horren barruan, edo gurekin batera ibili nahi den, bizatez esperientzia hau bi pertsonekin egiteko prestatuta dago, bai? Sartu gaitezke, ni alde batetik join egiten dut, eta kopiatzen diot hemen sortutako pasaitz aleatorioa, bai? Kasu bakoitzean ezberdina izango da. Kopiatzen dut hori, bidaltzen diot nire lagunari, lankideari, eta hor berak bere single playerren barruan join session egiten badu, sartzen badu gako hori, hitz hori, nirekin batera arituko da bera horitzetik, edo bere ikasgelatik, vale? Eta niretik, danak biok batera ibiliko gara hor barruan, vale? Play ematen diot, vale? Printzipioz, askoz interesgarriagoa da VR bitartez egiteko, baina biro single playerak ere uzten digu aukera, baldin eta, imaginatu, gure gafak gastatuta dauden, eta saiak ere egin behar dut. Inmertziboa dana da gafakin jartzea, betorrekekin jartzea, eta hori biltzea. Justo kasu honetan mugimenduak garrantzia dauka, orduan nire gomendioa bada esperientzia hau room playerraren birogelaren barruan egitea, bai? Edo gutxienez zutik, nik orain aulki batean jesarritan nago, hala ere mugitu naiteke eta esperientzia bizi dezaket, baina ez da berdina izango zutik eta mugitzen leku handi batean, bale, izan dezakeen sentsazioak, bale, ez dira berdinak izango. Hala ere, erakutsiko dizuet, play emango diot, bai, badakizue, USB-C konektatzen dut beta horrekoetan, USB-C konektatzen dut ordenagailuan, edo USB 3 muturra duen, zuen ordenagailuak ez badauka USB-C sarrera bat, izango du, bai? Eta goaz. Bale? Orduan, goaz, sartuta gaude hemen esperientzia honetan, bai? Garaiera altuko esperientzia honetan, eta hemen, pues bueno, ikusi dezaket, non dagoen, zer dagoen hemen, gelatxo batean aztenaz, euskaratzen dut euskeraz, zer nahi dut, modu gidatua edo modu ez gidatua. Modu gidatua momentuz nahiko dut, bai? Eta entzuten dituen jarraibideak, edo irakurtzen dituen jarraibideak jarraitu behar ditut, bale? Hemen segundotxo baten, ze badaukat hemen ez kenduta, bale, hor nago, bai? Barkatu, jarri dut zuek entzuten alizateko nik entzuten dudana aplikazioaren barru, bale? Onartuko dut dana, bale, venga, eta hemen dago, bale, dorre bat montatu behar du, no seke, tal igual, lehen kontatu dizuedana, bale? Hori danok irakurri beharko duzue, zuek esperientzia egiten duzuen, bale? Lehenengo langilea naz, bai, nire lankidea bigarren langile bezala logatu beharko litzateke, edo klika horretan egin beharko luke, eta hor egongo ginateke biak aukeratu NB egokiak, bale? Eta dan hemen urdintxoa daude, bale? Nik modu gidatu aukeratu dut, baina ja hainbat aldiz ikasle batek egiten duenean esperientzia sartu daiteke modu ez gidatuan, eta bera bakarrik jakin beharko luke zer egin behar duen, bale? Hemen aukitzen ditut osadanak, orain aukeratzen ditut materialak, berdina, materialak hartzen ditut, bale? Bale, botoia bale, ari emango diot bale, zabalduko orduan hemen inventarioa eta mosketoia aukeratzen dut, hemen dago mosketoia heltzen dut honekin, bale? Jakin behar da nola heldu, nola zein da interaktibitate minimoa biron, bale? Klik da gauza bat, botoia dazta bat, eta aldean dagoen botoitxo hori bada grab edo harrapatzeko modua, bale? Horan hemen dago klik. Bale, bigarren mosketoia hartuko dut, bale? Berriro ere grab egiten dut eta behitu hemen podokat bizi marra, bale? Pues bueno, banoa pauso guztiak egiten, bale? Ni pasatuko topo prozesioaz eta ikusiko tala, ez dakitze hiri europarrean nago. Hongo zuen, ez dakit bernizia estresdana. Bale?
Eta, kontuz. Vale, pues bueno, hemen dago garaiara helduko eraikin batean dorre bat montatzeko prozedura osoa, vale? Ikasleek segurtasun ikusi zindan segurtasun neurriak hartu behar dituen. Vale, ba, behin jarritako mosketoiak kendu beharko dut, bigarrena jarri behar dut, vale? Eta arna, ja. Pla, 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 pla. Vale, ez dut dana egingo, ezinezko alizateke, bueno, zuek bizi alizateko, zuek badokazu hau zuen gelan, mesedez, frogatu, vale? Eta zuen ikasleek garaiera altuko zerbait egin behar baldin badute, ba erabili, vale? Barrutik entzeko, vale, pues bueno, listo, bai? Geldituko dute esperientzia. Eta hori da, vale? Lehenengo gure biro esperientzia, vale? Altueretako lanak. Eskerrik asko zuen arretagaitik.